Elur Alberdi, Biriatun bizi den arraunlari Hondarribiarra poz-pozik, hirugarren tokian sailkatu berri da Belgradon Serbian jokatu den munduko xapelketan. Konten, zen da egin dugunarekin, niretzako oso berezia izan da urte hau eta oso konten naiz. Domina hori ukaitea, gehi kalifikazioa, jokoetan parte hartzeko, espero nuen, baina ez dakit nola esan amets bat bezala da eta oso konten naiz. 2024ko udan jokatuko diren Joko Olimpikoak ditu orain gogoan eta entrenamenduak berriz hasi ditu. Hau nire bigarren etxea orain, nun denbora asko pasatzen dudan, muskulazioa egiteko edo arraunean egiteko, ergometroak ere horratzean dira eta ikusten duzen bezala, txalupa guztiak hor dira eta ia egunero etortzen naiz arraun egiteko, bolekua oso polita da. Badakizue, endaiatik ateratzen naiz, justu parean Hondarribia daukat, nun jaio naizen, eta hortik nire etxera joan naiteke arraunean, bidasoa aintzinean naiz Biriatun, beraz niretzako nire mundu txiki horretan egunero zoragarria da arraun egitea. Uretan arraun egitea da pixka bat egan egingo bagenu bezala. Elur Alberdi pozik eta gozatzen ari eskumuturrean izan zuen zauria bezala, minbizia ere gainditu ahal izan du duela zenbait aste. 2009an erori nintzen eskabo txiki batetik eta eskailera txiki batetik eta eskumuturra hautsi nuen, baina oso gaizki, zen da 4 operazio jasan izan nintuen, 4. Parisen, zen da eskuaren erabilkera galtzen nuen, beraz saiatu ziren eskumuturra blokeatzen, baina atzak erabili ditzazket, baina ezin dut eskumuturra erabili. Hori da nire elbarritasuna duela urte batzuk aintzin. Belgradon gusturat, baina han ere zaitasuneri buru egin izan behar. Arrauna egiteko Belgradon konplikatua izan da, zen da eguraldi oso txarra egin du, haizea handiarekin kontran, beraz nik arrauna egiteko bakarrik atzekin egiten dut. Eskuraguak eman behar izan ditu, hori gabe arrauna bera legatzen albaizaio. 2023a urte aski berezia izan da elurrentzat, minbiziari buru egin behar izan baitio entrenatzen ari zelarik. Eskerrak kirolari, zen da Frantziako ekiparekin ningoen mendian, tinezen ginean, eta ukanuen bulto txiki bat atera zela hankan, eta gaixorik nengoen, esan genuen ikusiko dugu zer den, eta hortik joan ginen Europako txapelketa egiteko ergometroan, eta marka hona egin nuen, baina 4 segundu gehiago normalean baino, orduan ez dakit ez nintzen ongi, eta gero sukarra, eta ez genekien zertzen zela zerbait, eta hasi ginen bilatzen, eta azkenean ospitalean bukatu nuen, atera zuten ikusteko biopsia bat egiteko horrei buruz, eta ikusi zuten nuela minbizia, hori otsailean izan zen, beraz segidan hasi nintzen kimioa hartzen, eta ekainaren 16an bukatu nuen azkena, beraz hilerik gabe, bakizue gogorra izan da, zen da kriston protokolo gogorrak dira, eta linfoma bat zen, sistema linfatikoan banuen beraz odolean, minbizi hori, eta poliki-poliki segitu dut entrenatzen, lanean, eta helburu zen joateko munduko txapelketara, hori eraman hau gora ere, eta konten naiz, etapa bat pasa dut, minbizia hor ez da gehiago, orduan konten naiz, eta gainera ahal izan dut munduko txapelketara joatea, agian ez nahi nuen moduan forman, baina ahalik eta hoberen, eta klasifikatzea txalupa izan da niretzako hoberena. Kirolari hau 3 haurren ama da, Senpereko herriko etxean lan egiten du, baina orain minbiziari buru egin behar izan dio.
Kolpe oso handia, baina pentsatzen dut tortillari beti buelta eman behar zaiola, eta hor berdin da. Uste dut minbizia duten entzat ere, ni mezu handi bat bidali nahiko nuke, esanez ez dela utzi behar, baizik eta borroka egin behar dela, eta aldela atera hortatik, eta gerozta gehiago egin, eta kirola egitea ere pentsatzen dut laguntzen duela. Bibazu, Elur Alberdi, hitz askiunkigarriak dudarik gabe, orain lan eta lan entrenatzen ari, 2024ko Joko Olimpikoak gogoan.